Osea, aurrekoan esan nion nire semeari, aterako zera nahi duzu atera baten edo besten zen, nire semea ateratzen zen nire amarekin, eta kubero. Eta esan zian, ez, que le den por culo, itxiko ditut lehioak eta paso. Eta da urtetan nire jarrera izan dena. Nire jarrera hori izan da, ez nuen konfliktua nahi. Ze oso, niretzat oso gogorra egiten zitzaidan, nire ama kapitaina zen. Eta Irunen bizi ginenean, niretzat nire nerabe azaroa oso ez da izan lasaia, bat ere lasaia. Nire buruagatik, nire burua arriskuan sentitu ez, egon delako, ze behin jo ninduten etxerako bidean, ez zitzaidan ezer gertatu, baina bildur hori nire inorrek ez ditut duk, orduan niretzat izan da eta nire etxean jarrera izan da beste bat. Nire etxean esan diate, jodetia egiten ari gera dena zuregatik eta orain ez duzu aprobetxatzen. Ni behartuta sentitu naiz ateratzera, orduan nahi nuen atera, baina ez nuen konfliktua nahi, eta nire jarrera izan da, hau ez da existitzen, ez nago ez hemen esan. Nintzen aske sentitzen ezertako. Eta bai, atera nintzenean euforika nengoen, pero euforika nire lagun batek izan zian, Zuse, ta da unituz, oke? Eske duzu home, nirrifar bat txika, ematen duzu dela ez dakinon. Eta eske benetan nengoen pintxatzen. Baina, nolatan galdu dudan horren beste urtetan, zeinek kendu dit niri horrela pasatzeko aukera, tio? Eta zergatik ezin dut bizitu hau nahi dudan aldiro, jai bada. Eta ni jaiaren parte izan nahi nuen. Ni justo alderantziz, ni betidanik beste postura batean egon gera etxean, azkenean txikitatik galdetu nuen eta zer egin behar dugu, eta betiko aldekoak izango behar gera, eta horrela jarraitu nituen urte desente. Baina betidanik nire aitaren instrumentua beti erredoblea, txilitoa nahi nun jo, eta betidanik barrundik eduki dute gogo horiek. Eta kasualidad lehen urtean, Irungo jaietan geuden naiz bat biok eta esan nion, aurten da urtea, bai edo bai. Eta atera ginen eta dudari gabe zure sentimendu berdina eduki nun. Nolatan egon naizen horren beste urteak hau honetaz disfrutatu gabe. Gertatu bena lagun askorekin, utzi dutela alardea maitatzeari eta alardean ateratzeari. Hori da, bai. Nire bikotaren kasun adibidez gertatu zitzaion hori. Atatzen zen gora gazteaken eta azkenean, nekatu zen egoerataz eta utzi zuen urtebete desfilatzari, gainera sufritu zuen bastante. Atera ginen elkarrekin konpainia berdinean, Jaizkibelen, eta azkenean gure ametsa, gure nahi izango zen posibilidade hori eukitzea, adibidez, gora gaztean ateatzeko elkarrekin, hori da, bai, eta Marenekin eta denok elkarrekin. Eta nire bikotearekin ere, bai. Eta hori da gure ametsa, eta espero dugu noizbait egia esan posibilitate hori eukitzea. Eta ez da izango bizitzen ez dugulako, edo emozionatzen ez gaituelako alardean ateratzea, aipatu dugu lehen, zenolako emozioa izan den, eta zenolako sentsazioa eta sentimentuz betetako zerbait izan dela egin izan dugunean. Lehenengo pausoak eman genitunean, emozionatu nintzen pilo bat. Bai. Gero egia da, Gernikako Arbolan gertatu zena, harritu nindun, ze oso urdurin nengon, nire lagunekin elkartu behar ginelako, eta iritsi ginenean eta hor ikustean ez zegoela inor, egia esan, eta nire lehenengo urtea zen, baina gelitu nintzen, nola? Ez da posible. Eta bai, ikusi nituen jendearen aurpegiak, ez dagoela inor. Hor, Gernikako Arbolan gertatu zena etzela oso... Etzijoala oso bat tradizioekin, ez? Etzen tradizioa askotan gainera uste dut pasaz direla atxeroak nahiko berandu. Gauza batzutako bai, beste batzutako ez da ere. Lehen urtean adibidez, atera ginenean Jaizkibelen, gero egon ginen Marinan zerbait hartzen. Eta egon ginen denak nahastuak. Eta etzen ezer gertatu. De hecho, hartu genitun trago batzuk gora gazteako jendearekin, pasteloseko jendearekin, eta etzen ezer gertatu. Orduan nik uste dut, gora gazteak jantzita sateatzen bagera, ez da sumatuko, ez da ezer txarra gertatuko,
eta nik uste dut, Eta gu super gustura egongo ginen. bai, egia esan bai. Bai, Eta integratuak egongo gineak, Bai, hori egia da.